dauzat, ebai gogorra da. Eske egisa erakusteu. Ez dugu esaten igual, dana ona da eta ez da zininteik, ez da hola. Ondori josat, gure edadekuantzat da ikasteko eta bizka buruan sartzeko ez dela joko bat, kotxian da motorian da ibiltzea eta buruekin ibiltzeko. Irutxuzat geixen ikutu itxena o geixen guztauzatena neskiana izan da ziederua zen geudana, alaitzena. Ez nola espero horren besteako altzala izan kotxean azapanak izan grabia diala, baina ez bakarrik fizikoa, tipo psikologikoa bai. Zuzuk istripu bat ikusiko bat zenuke, lehenengo gauza zeingo zenuke? Bat birait. Oso ondo, bitu. Perfecto. Ia, lehenengo urratsa da txaleko islatzailea jantzi eta zirkulazioa etetea. Bigarren pausua da, bat bira deitzea, datu zehatzak emanez. Istripuaren toki zehatza, istripu mota, zauritu kopurua eta haien larritasun maila. Eta azken urratsa sorospena izango litzateke. Ondo, azkenean bere azalpena itxio ere dinamiko izan da klasia eta nik uste atenditxu eula geixo, normalian baina, behakin. Ondori josat, ikusteko ez gala robot batzuk pertsona gala eta guk ez tekola bigarren bizitza bat, behak esaten dago mesela. Goizeko 7:00 jaiak zian, herri batean, eta abisua iriste zaigu kotxe batek istripua izan duela eta zauritu batzuk daudela. Ez genekien ezer gehiago. Iritsi bezain pronto, ohartu ginen isiltasun handia zegoela inguruan eta bertara kotxera hurbildu ondoren ikusi genituen 4 gazte. 4 horietatik 3 bertan hilda zeuden. Ekitaldia ondo da, gauzak ikasiet, baina hunkigarria bai izan da, ze jendian bizipenak eta gertauzakona ez dena inoi gertatzea, eta bueno. Nik gogorra esango noan, eta hunkigarria bai azkenean. Gogorra igual.